Lehenik eta behin eskerrak eman dizkizuet aukera hau sortzeko, aukera hau emateagatik, eta esalduko dizuet zergatian liburu hau aukera egoki bat zuen katalogoan aukeratzeko. Azkenean, matematikako testu liburu honek ez du soilik kurrikuluma betetzen, baizik eta ikasleen pentsamendua pizten du, irakaslearen lana errazten du eta matematikari zentzua ematen dio azken finean. Proposamen hau DBH bateko ikasleen errealitatetik abiatzen da eta edukiak egoera ulergarri eta hurbilen bidez aurkezten dira. Unitatean ikusi daitekeen bezala, ikasleek ez dute triangeluak zer diren ikasten, baizik eta zergatik den horrela eta zertarako balio duen. Azkenean ez da ariketa isolatuen bilduma aurkeztu nahi, baizik eta eguneroko egituretan hizkuntza eta lankidetzarekin batera jakintza bihurtuz. Liburuaren diseinu didaktikoak bestalde, metodologia aktiboak lehenesten ditu, galdererekien bitartez, jarduera mailakatuen bitartez, eta binakako eta taldeko lanetan. Ahozko azalpenak eta sormenari ere lekua ematen dio erronken bidez. Hala nola, aipatu dugu adibidez antzezpen bat, eta horrela ikasle guztia dute parte hartzeko aukera, bakoitzaren erritmoa eta aniztasuna errespetatzen direlarik. Bestalde, ikusi dugun bestela irakaslearen koadernoa ez da eranskir huts bat, eguneroko praktiketarako benetako laguntza tresna da. Eta saioen sekuentziazioa, ebaluazio rubrikak, ohiko akatsak eta erantzun ereduak jasotzen dituena. Azkenean irakasleari malgutasuna eta segurtasuna eskaintzen dio, eta tresna oso baliagarria da. Liburu hau, hizkuntza marko berriarekin guztiz lerrokatzen da, eta kompetentzian oinarrituta dago. Hizkuntza matematikoa lantzen du eta ikaskuntza esanguratsua helburu izango du. Gainera, ikuspegi inklusiba, komunikazioa eta ikaslearen protagonismoa dira ezaugarri nagusiak. Hortaz, esan behar dut, liburu hau aukeratzea ez dela material bat aukeratzea soilik, baizik eta ikasleen ulermena, motivazioa eta irakaslearen konfiantza aukeratzen da honen bitartez. Batez ere, Euskal Herriko ikasgelatan matematikak beste modu batera bizitzeko eta irakasteko aukera bat ematen du. Azkenik, bideo honen amaieran, sortutako testu liburuaren lagin bat uzten dizuet, edukia eta diseinua ikusi ahal izateko.